oso dotorekin. Jainko liburuan da, zabalik usta irakurri, kondaira bat da, guztiona dena, denik bikainena, denen artean, entzuntu eta ikasi kondaira gorena. Kondairari zederrena. Jonas eta Balea. Israelgo lurrean bazen Jonas izeneko igarle bat. Igarleek Jainkoaren eta haren maitasunaren berri ematen zioten jendeari. Jonasek bere adiskide eta bizilagunei Jainkoak jende guztia maite zuela esaten zien. Eta Jainkoaren esanak jarraituz, Jonas jende eta izaki guztiak maitatzen saiatzen zen. Arrain freskoa duzu gaur, Ofir? Bai, Jonas, inoiz aurkituko edo jango duzu freskoena. Badakizu zenbat gustatzen zaidan arraina. Kakauete poltsa bat ere hartuko dut. Ni bezain goze den norbait ikusi dut. Zer, gozeak usotxo, tira hartza zuen ondik. Jainkoak egina gara guztiak. Norbait eztabaidan ari dela dirudi. Nirea da! Neurea da! Nire ontzia dela! Baita zera ere! Ekartatu! Nik mazpazak eramateko! Maida zuari! Geldi! Borrokak ez sekula ezertxore konpontzen. Zoratu egingo nauzue gainera. Amikideo, mesedez, Jainkoak ez duzuen artean borrokatzerin nahi. Maida zu! Begira ze egin duzuen ontziarekin. Oso gaizki jokatu duzue, Ninibetarrak horrela jokatzen ohituta daude. Jainkoak, gu ere horrelakoak garela pentsatzean nahi duzue? Ez, Jonas. Barkatu, Jonas. Ninibetarrak gure herriaren etxaiak dira. Gure arrainez betetako ontzi bat lapurtu dutela entzun dut. Bai, oie lapurrak dira. Bai, jende hori oso gaiztoa da. Begira borrokaren ondorenak. Hemendik aurrera Israeldar gisa jokatuko dugu eta ez kara gaiztoak izango Ninibetarrak bezala. Jonasek lan handi bat hartu zuen bere gain. Jendeari Jainkoaren legeak erakusteko ardura hartu zuen. Eta egun batean, Jainkoak Jonasi are eta lan astunagoa ematea erabaki zuen. Kaixo, Jonas. Jauna, ederra da zure ahotsa entzutea. Lan garrantzitsu bat daukat zureta. Zer da? Eskatzen didazuna egingo dut. Bada hainbat jende nire legeak betetzen ez dituena. Begira zertan ari diren. Ninibeko jendeak lapurtu egiten du. Ez dira adeitsuak elkarrekin. Ninibeko aurrek ez dituzte zaharrak zaintzen. Beste batzuk alferrak dira. Eta haien erregeak ezikusiarena egiten du halako arazo larriaren aurrean. Erregeak egun osoa jaten eta jantzi ederrak jantzten ematen du. Bai, Ninibetarra gaiztoa tira. Bidali ezaiezu holdea zigor gisa.
nire berri ez dutelako dira gaiztoak. Inork ere ez dizkie nire legeak erakutsi. Jonas, zure lana Ninibera joan eta nire berri ematea izango da. Ni? Ninibera joatea? Ezin dut. Emaidazu beste lanen bat. Hitzegilezu nire maitasuna. Baina nire adiskide eta bizilagunen netzaiak dira. Zoaz oraintxe bertan. 40 egun barru beren gaiztakeriak direlata zigortu egingo ditut. Baina zigortu egingo badituzu, zertarako emango diedinik zure berri. Ez dut ulertzen. Ninibetarra gaiztuak direlako zigortu egingo ditu. Baina nik Jainkoaren berri eman ondoren guztiak aldatzen badira, agian Jainkoak ez ditu zigortuko. Ezin du nire etzaien alde jokatu. Jonas gizara joan ahastuta zegoen, eta bere adiskidengana jo zuen aholku bila. Egia esan harritzekoa da, Jonas. Gu joaten gara beti zuregana aholku bila. Oraingoan zuen iritzia jakin nahi dut. Nola joango naiz Israeldarron etzaiei predikatzera? Erraza? Ezin duzu. Ofirrek arrazoi du, ez joan ara. Ez eman Jainkoaren berri. Zuk arazo larria daukazu aurrean. Jainkoaren berri ez eman eta Jainkoa aserretu, ala Jainkoaren berri eman eta adiskideak aserretu. Ez da lan makala igarlea izatea, Ofir. Itxaron badakit. Jainkoak ez ikusteko eskutatu egingo naiz. Jonas, non eskuta zaitezke Jainkoagandik? Non? Zure dendan, noski. Badakit nire plana ondo irtengo dela. 40 egunez eskutatuko naiz, Jainkoak Ninibetarra zigortuko ditu, eta ez da inor nirekin azerretuko. Eskutaleku egoki alda hau? Ea, lagunduko dizut. Ofir, ez duzu hainbesteko lana hartu behar. Ara, Jainkoagandik eskutatuko bazara, ondo egin behar duzu. Kitxo, nire denda ez da sekula intxukun egon. Ofir, balduzu ogiopilak egiteko irinik. Bai, hor beheko saski horretan. Zitxaron, Beno, dena txukun dago. Agur, Ofir. Zer? Baina, Jonas, zergatik zoaz? Bertan nagoelako. Israelen ezin Jainkoagandik eskutatu. Bilatuko nauen lehen lekua izango da. Nora joango zara? Ninibetik ahaldudan bezain urruti. Munduaren beste muturrera joango naiz. Tarsis izeneko herri batera. Jainkoak inausekulan aurkitukoan. Gogoan izango zaitugu. Mil esker. Oso ibilbide bakartia egingo dut. Jainkoa ez baitan irekin izango. Beraz, Jonas ahal bezain urrun joan zen Jainkoagandik iesi. Basamortu lehorretan barrena joan zen lehenik. Ondoren, mendi handiak igo zituen. Eta azkenean, Jopako herrira iritsi zen eta Tarsisera zijoan untzi bat aurkitu zuen. Kapitaina, nire izena Jonas da. Joan alnaiteke zure untzian Tarsisera? Barkatu, Jonas, baina marinelak eta salgaiak bakarrik daramatzagu. Gainera, zorte txarra ekarri oidu ez ezagunak untziratzeak. Untziartako marinelak ez ziren Israeldarrak. Jainko askotan sinesten zuten. Adiskide, lagundu estatua honekin. Noski, oraintxe bertan.
Mesedez, kapitaina, zure ontzian joan behar dut. Zergatik. Nire jainkoagandik iezin abilelako. Zer dela eta? Lan bat eskatu dit eta nik ez dut egin nahi. Eskutatu nahi dut, berak aurki ez nazan. Ikusi alduzue hori. Uso bat, Jonasen gana joan da. Usoa zorte unaren seinalia da, kapitaina. Oso unarena. Jonas gurekin badator, itxasaldi ona izango dugu. Arrazoi dute. Ongi etorri untzira, Jonas. Jonas itxaso zabalean barrena abiatu zen Tarsiserantz. Jonas harrituta geratu zen marinelak jainkoari otoitz egin beharrean harriz egindako irudiak gurtzen zituztela ikusi zuenean. Barkatu, zertan ari zara? Bezera, uretako jainkoa elikatzen. Sabela beteri badauka itxasoa baretu egingo du. Hau ez da jainkoa ordea, arkaitza baizik. Nire jainkoa da benetakoa, itxasoa sortu zuen, zerua, animaliak, gu guztiok, dena. Jainko bakar batek hori guztia sortu duela! Ez du zinezten, Jonas. Ara, hau eguzkiaren jainkoa da. Hau aizearen jainkoa, oparotasunaren jainkoa. Munduan gauza asko dago eta jainko mordoa behar da. Bai, jainko bakar batentzat lan gehiegi da hori. Bai, badezake. Bera da jainko eta jainko bakarra. Beno, zure jainkoa hain altsua bada, zergatik zoaz beragandik iesi. Nini bera joan eta bertakoi bere berri ematean nahi du. Baina nire herriaren etzaiek dira eta guk haiek suntzitzean nahi genuke. Kapitaina, ez dut sekula horrelako ekaitzik ikusi. Ez anik ere. Kontuz! Bizgoiara! Lagundu! Lagundu! Eman eskua! Marinelo funtzia ondoratzeko zorian da, laguri da zue salgaiak ateratzen! Eskerrak, salbu gaude! Ez daguntzia salbatuko duenik. Itxaron, eta jainkoak zer? Egiegun otoitz jainkoei. Marinelek beren jainkoei otoitz egin zieten, baina ekaitza gero eta bortitzagoa zen. Zalantzari gabe zorte txarra ekarri du norbaitek gure untzira. Nor izan den jakin behar dugu? Zorteari galdetu, horrela jakingo dugu nor den erruduna. Kapitainak eta bere marinelak txineskeria zaleak ziren, eta zorte txarra nork ekarri zien jakiteko eskur eta egur pusketa batzuk bota zituzten lurrera. Horra! Geziak zorte txarra ekarri digun gizona seinalatzen digu. Jonas da! Nondik zatoz eta nor da zure jendea? Israeldarra naiz eta zeruko jauna gurtzen dut. Beragandik noa ietzi. Eta berak aurkitu egin zaitu. Jonas, ze egingo dugu? Nola urrunaraziko dugu ekaitza? Bota nazazue uretara eta zego burua salbatuko duzue. Mesedez, kapitaina, ez dugu beste aukerarik. Jonas itxasora bota behar dugu. Bere jainkoa gureak baino indartsuagoa da. Barka iguzu, Jonas, aldugun guztia egin dugu. Badakit, kapitaina, ez da zuen errua. Jainkoa zerrarazi dut. Neu nahi zigorra jaso behar duena. Israeldarren jainkoa. Barka iguzu, Jonas, uretara bota behar izana. Jonas gizara joa.
Zure jainkoak barka zaitzala, Jonas. Halako batean, Jonas balearen sabelean zegoela konturatu zen. Jauna, barkaidazu zugandik eskutatu nahi izana. Entzuten aldidazu. Jonasek jainkoari 3 egunez eta 3 gauez egin zion otoitz. Bale baten barruan galdua, jabetu naiz ta badakit, nigandik nahi duzun guztia. Balearen barruan, egun osoan, leial izango naiz, zure nahia betez, baina teran nazazu. Entzun mesedez, zeurean hauzu, bendira unen du, zinezko maitasunez. Zuregatik irtetzean, nire eskerona, posesira dizut, emanez bizia. Balearen barruan, 2 egunetan, leial izango naiz, zure nahia betez, baina teran nazazu. Entzun mesedez, zeurean hauzu, bendira unen du, zinezko maitasunez. Hurbil zaitut bai jauna, maiestate gorena, eta bazatoz indarre matera, nire gana. Balearen barruan, 3 egunez, leial izango naiz, zure nahia betez, baina entzun nazazu, atera mesedez, ez dut etziko, zure maitasunez, baina entzun bai, atera jaunona kanpora. Orduz geroztik, Jonas ez zen bakarrik egon. Kaixo, Jonas. Jauna, hau poza nirekin zaudela jakitea. Nigandik ezkutatu nahi izan duzu. Bai, eta orain badakit oso gaizki egin dutana. Jonas, ikasi duzu irakatsi nahi nizuna. Zato, irten kanpora. Jonas, Ninive mendioien atzean dago. Zoaz nire eta nire maitasunaren berri ematera. Jauna, prest nago zure nahia betetzeko. Horrela beraz, Jonas Ninibera joan zen. Eta esaten ziena hain ederra zenez, Ninibetarrek entzun eta sinestu egiten zioten. Are gehiago, haien jokaera aldatu egin zen. Jainkoak dio ez diogule elkarri lapurtu behar. Mundu honetan guztioka nahi arga gara. Amari lapurtuko alzenioke? Jainkoak dio ez diogula aulari minik egin behar. Jainkoaren seme alabagaren ez, elkar lagundu behar dugu. Aurro, geldi! Aitona monak errespetatu behar ditugu. Itzazue ahaztu, guztiok haien zaintzapean hasia garela. Aurrak berak ere aldatu egin ziren, eta Jonasen inguruan ardiak artzainaren inguruan bezala zebiltza.
Aizu, nekazari. Jainkoak dio, guztiok dauzkagula zereginak eta lan egin behar dugula. Arreta zentzun behar genioke bera baita mundu zoragarri hau eman diguna. Ninibetarren errege, hau ez da zure herriak idatzeko modua. Jainkoak elkar zaindu behar dugula dio. Zergatik ezkatu berdo zure jainkoak esaten duenagatik? Ninibetarro gaiztoak zaretelako eta jainkoak zigortuko zaituztelako. Ninibe mahatzau bezala geratuko da. Sinetzi dazu mesedez, Ninibetarren errege. Jainko bakarrak bidali nau zuengana berri ematera. Oso egun gutxi geratzen zaizkizue. Orain sinesten dizut, Jonas. Ezagutu bere maitasuna eta bete bere legeak. Horixe nahi du. Jonasek erregiari jainkoaren legeak erakutsi zizkion. Herritarrok, Ninibeko herritarrok, entzun! Astebeteko baraua egingo dugu. Inork ez du ezer jango 7 egunetan. Trapuzarrak jantziko ditugu. Horrela, Jonasen jainkoari hain gaizki jokatu izanagatik damututa gaudela erakutsiko diogu. Jonasek jainkoaren eta haren legeen berri eman ondoren, Ninibetarrek jokabidea aldatu zuten. Jonasek hiritik alde egin zuen orduan. Ninibe gaineko muino batean eseri zen, jainkoak nola zigortzen zituen ikusteko. Arro nago zutaz. Ninibetarrek guztiz aldatu dute beren jokabidea. Ez aldituzu zigortu behar orduan? Ez dut inor zigortuko, Jonas. Baina jauna, oso jende gaiztoa da. Ez aldute zigorra merezi. Nire hautsa entzun dute zure bitartez, eta bihotza aldatu zaie. Maite ditut, Israeldarrak maite ditudan bezalaxe. Jende guztia maite dudan bezalaxe. Horren beldur nintzen. Nire herriaren etzaiak salbatu ditut. Zoaz etxera, zoaz lasai. Ez, itxaron. Mesedez jauna. Inoiz baino nahaztuago nago. Jonasek ez zekien zerekin, nora joan, basamortuan barrena abiatu zen. Zoritxarrez, bero handia egiten zuen basamortuan eta ez zukan janaririk. Nekatuta nago. Goze, eta barri naiz. Mil esker jauna, landare honengatik eta ni salbatzeagatik. Urrengo goizean, landarea zimelduta zegoen eta Jonas haser zegoen. Haser zegoen jainkoak arbati landarea ondatzen utzi ziolako. Jonas, zergatik zaude haserre? Janaria eta babesa ematen zidan landare hau lehortzen utzi duzu. Atzo itxaropena kendu zenidan bezala, Ninibetarrak zigorri gabe utzita. Haserre zaude landarea hildik dagoelako. Gehiago kezkatu zara landare honengatik Ninibeko hiri osoagatik baino. Baina ez duzu ezertxore egin bizirik iraun arazteko. Zer? Nola uste duzu sentituko nintzatekeela Ninibeko herritar guztiak zigortu izan banitu? Nik sortutako eta urtetan zaindutako gizonak, emakumeak eta aurrak bizi dira bertan. Eninduten ezagutzen edo maitatzen zu heldu arte. Ez aldut haietaz arduratu behar? Bai, arduratu. Zoaz etxera eta kontaiezu zure adiskideei Ninibekoa eta landarearena. Jonas etxera joan zen beraz. Nire adiskideak ikusteko eta nire janaririko kokoenak jateko irrikaz nago. Janari bat izan ezik. Denbora luzea igaroko da, nik berriz arraina jan arte. Adiskideek berriz onartu zuten Jonas eta bizitza osoa eman zuen jainkoaren legea irakasten. Jainkoaren maitasunaren berri ematen.